Urdinez, euskaraz kontsumitzen dugunon portzentajea, ez? Morez da gutxienez euskaraz gazteleraz bezain beste eta urdinez gehiago euskaraz. Bueno, telebista honeko 24 inguru euskaraz. Elebidunena, ez biztanleria osoarena, esan nahi dute. Euskaraz telebista ikusteko gai garenon artean, 10-tik 3 ikusten dugu euskaraz. Euskaraz irratia entzuteko gai garenon artean, datua hobea da, erdiok entzuten dugu irratia euskaraz. Prentsa idatzia paperean ez dago daturik, ez zuten galdetu, dinosaurio batzu bada edo ez dakit. Eta internetez, prentsa idatzia jakina sartzen da, berria, alea eta bat, begira zeratu bajua, euskaraz prentsa, printzipioz, kontsumitzeko gai izan beharko ginateke non artean, eneko 10-15 kontsumitzen dugu euskaraz. Errepikatzen dut hau ez dela arabarron portzentajea baizik eta elebidunena, kanpoan utzita hartzaileak. Bere burua, uste dugunon, bere burua euskalduntzat dugunon artean, ez hartzaile moduan baizik eta euskaraz egiteko gai gure burua dugunon artean. Gutxi falta da, esatea alea eta aiaraldeako ezagutza zein den. Ezagiten guztien, gutxi. Alea, elebidunen erdiak ezagutzen du. Beste erdiak ezagutu ere ez. Eta gazteleraz bakarri dakitenen artean, 10-tik 1 badaki alea izeneko zerbait dagoela. Aiaraldean datuak aipatu ditugu asko zobeak dira. Eta irakurri, alea, elebidunen artean, hemen dago, eneko 8. Elebidunen artean, 1-tik 8, 10-tik 1. Eta hori ja ondorioetara garamatza, bukatzen joateko. Hemen jartzen dut muturreko ariketa bat dela eta trampa daukala, euskaraz irakurtzeko gai garen guztiok ez dugu egunkari bat irakurri nahi. Gazteleraz ere 94ak irakurtzen du prentsa idatzia. Orduan, ezin dugu pentsatu euskaldun guztiok nahi dugula prentsa irakurri ez. Orduan, tramparekin doaz zenbaki hauek. Baina, muturreko ariketa bat egiteko. 16.000 euskaldun gara Araban, gutxienez euskara gazteleraz bezain ondo menperatzen duguno. Badaude beste ia 80.000 printzipioz gaitasuna izan beharko luketenak. Horietatik aleak 900 arpidedun ditu. Non daude beste guztiak. ETB gauza bere, 73.000 elebidun, hor baizarko ditute euskara erabiltzen dakitenak, naiz eta gaztelera baino pizkatok errago, baina 5.000 ikusle bakarrik ez. Datu txarrak dira. Orduan, ondorietako bat da, prentsa euskaraz kontsumitu dezakegun arabarron artean gehienok gaztelerazko komunikabideak kontsumitzen ditugu. Arabako euskaldunon artean gehienok gaztelaniazko komunikabideak kontsumitzen ditugu. Noski, kontuan izan behar dugu, merkatua autua ez dela librea, euskaldunon autua ez dela librea, baditugula baldintzak, egiturazko baldintzak gure autu libre hori baldintzatzen dutenak, horregatik ez da librea. Merkatuan desaren daia egoeran gaude, egoera soziolinguistikoa ez da normala, eta horregatik begiratu behar dugu zeintzu diren arazoak. Izan daiteke, horretan agian txemak sakonduko du, bestela gero guztion artean, izan daiteke produktua, ez garela eskaintzenari publiko potentzialak eskatzen duen produktua. Izan daiteke ez garela egiten ari marketing nahikoa komunikabideok. Agian baliabide gutxi dugulako, agian gaizki egiten ari garelako. Baina horrez gain, badaude egiturazko beste arazo batzuk, gure erakunde publikoei zuzenean dagokizkienak gaitasunarekin lotuta. Zelan egin euskarazko komunikabideak kontsumitzeko gai izango diren herritarrak. Erabilerarekin lotuta eta jarrerarekin lotuta. Gauza bat da gai izatea eta beste bat da aukera, euskararen aldeko aukera egitea, ez? Horretan ere gure erakundeek badute zeregina.
Beste bada prestigioa, legitimizazioa eta ikusgarritasuna. Nola da posible, alea bezalako komunikabide bat, hain ezezaguna izatea, ez? Eta beste bat baliabideena eta diru laguntzena. Ez dugu sakonduko orain diru laguntzetan, gero aukera izango dugu, baina bakarrik adibide bat. Lehenaldi, aspaldiko partez, Eusko Jaurlaritzak berreskuratu du erdarazko komunikabideentzat diru laguntza, webunetan eta euskarazko edukiak sustatzeko. Vocento taldeko egunkariek jaso dute berriak baino diru laguntza handiagoa. Berriak jaso du horretarako 80.000 euro, ez? Bakarrik diru laguntza poltsa hori buruz ari gara, pero badaudelako beste diru laguntza mota batzuk. Vocento baino gutxiago, Vocento burtsan kotizatzen